Oso garrantzitsua dela marka país delakoa edo herrialde marka eta gu ados gaude sartuko naiz ja turismo kontuekin, baina ze herrialde, porque zuk esan duzu 150 kilometro oso gutxi direla eta herria oso txikia da, baina nik uste dut apur bat handiagoa badela 150 kilometro horiek. Oraintxe bertan iparralden sortu da herri elkargo bat turismo kompetentziak edukiko dituena eta nazioartean ere País Basque edo Basque Country iragarriko duena eta promozionatuko duena. Berai jarriko dute kartel bat Basque Country bai baina Hendaiaraino, eta gu jarriko dugu kartel bat Basque Country bai baina Hondarribiraino, edo saiatuko gara esploratzen elkar lanerako akordioak euskal komunitate hau sortzen dugun instituzio politiko ezberdinen artean. Hortarako turismo legeak aukerak ematen ditu eta gomendatzen du gainera ildo hori jorratzea. Asmoa daukazue Euskal Herriko beste lurraldekiko eta gainera ez soilik ikuspuntu politiko batetik, baizik eta ikuspuntu tekniko batetik guztiz osagarriak diren espazio hoiekin eta eskaintza antzekoa eta oso osagarria egiten duten espazio hoiekin elkarlanerako apostu egiten duzue, edo berriro